Ni triatloian 1992 urtean hasi nintzen, Ondarroan orduan pasebilen jende bat triatloia egitezuna, eta horren bidez 17 urtekin hasi nintzen egiten, eta atraitu zidanak gehien bat zen bere diversitatea, gauza desberdinak egiteko aukera. Eta gero jendea ikusi eran nire inguruan, nire hasi nintzen. Aurten momentuan Getarian parte hartuko dut triatloian. Gero apuntatu naiz Treparrizko zen, dara Quebrantar Huesos baina txikitsuagoa. Eta bestia Alpe d'Huezeko triatloian apuntatu naiz momentuan. Bueno, triatloia edozein egin dezake. Eta egurra eta zure helburua da eta animatu denok. Behitu, pilo bat urte dama triatloa egiten, eta kriston girua dago nitriken, ikustotena da harreman oso onak, adizkidetasun nabarmena, baina pilo bat, edo zertarako laguntzeko, edo giro oso onak ikusten dut.